Udaberri hotza dela eta ezti gutxiago ekoiztu dute iparraldeko ekoizleek. Batzuek 160 gutxiago ekoiztu dute eta horren eraginez mozkinen prezioak emendatu behar izan dituzte. Hala eta guztiz ere etorkizunari begira baikor dira. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan ezti ekoizpenaz aritzeaz gain, Asut konpainiaren antzerki berria aipatuko digu Aitor Zabaleta lankideak bidasoa mintzatuko balitz. Antzerki ibiltaria asteburu honetan eskainiko dute Hendaian. Ongi etorri iparraldearen orenera. Asteburuan estreinatu da Asut konpainiaren bidasoa mintzatuko balitz izeneko sorkuntza berria. Antzerki ibiltaria edo esperientzia imertsiboa zaila da katalogatzea eta argitako ezohiko proposamena dela. Egitea antzerki ibiltari bat, bidasoa zeharkatzeko molde guztietan eta gure imaginarioak pizten dituen hainbat irudi partekatzea ikuslegoarekin. Mugetatik hurbil gabiltza, itzuleraren eguna itxaroten. Bada birgune artistiko baten beharra, eta ez bakarrik artistikoa, eta gure erlazioan publikoarekin, baretuko gauzak birpentsatu aldioro eta birguneak egin. Eta birgune horiek hartzeko bakarrik zailago da. Hortarako ere inguratzen gira, lankide berrietaz, eta orainkoan Antxeta Irratia, Xabier Erkizia eta Gari Garaialde. Gure helburua zen, hemen, bidasoan zehar, hemengo historioak kontatzea. Bidasoako historioak, hortarako ditzena, bidasoa mintzatuko balitz. Eta gauzain hitzetaz mintzatuko liteike bidasoa, mintzatzen balitz. Baina ibaian mintzatu ezin denez, bidasotarrak jarri dituzte hizketan, ahots edo irudien bitartez. Errealitatean oinarritutako fikziozko entzungai batzuk, ez? Aditual izango dira ikusgarrian zehar eta iraganekoak dira, baina nik uste dut ez dutela gaurkotasunik galtzen. Azkeneko 6 urtetan begirada jarri dugu gu ez geran eta Afrikatik estatu frantsesako bidean datozen pertsona guzti horiengan. Baina muga hau guk bizi izan dugu betidanik, guk ezagutzen dugu jendea alde batetik bestera joan dena, Komete bidearen historia guztia ezagutzen dugu, Euskal Gatazkak ekarri duen guztia eta muga alde batetik bestera pasatzea, ez dakit muga hau izan da guretzako, mosketa bat neurri batean, baina babes leku bestatutan ere bai, ez da? Hori kontatzeko, jongira 2 mendegi bilera, Napoleonetik onaino, zenbat gerla izan dire hemen, asko, zenbat zenbat esperantza, zenbat gogo edo proiektu zerkatu diren ur honen alde batean zein bestean. Bidasoa eskolarriaren muina hortan dela eta berbada hortik doa kontatzen duguna. Ieslariak dela medio, etorkinak dela medio, gure herria kontatzen dugu. Datozen 2 asteburuetan ere eskainiko dute antzerki ibiltari hau naiz eta sarrera edo leku guztiak jada salduta dauden. Edozein moduz, iraiaren 30-tik aurrera, sorkuntza honetarako prestatu diren material guztiak ikusgarriaren webunean edo Antxeta Irratian partekatuko dituzte. Aurtengoa ez da urte ona izan ezti ekoizleentzat. Ukan dugun udaberri hotza dela eta aurten gutxiago ekoiztu dute ezti ekoizleek. Batzuen kasuan 160 murriztuta ikusi dute haien uzta. 55-60 inguruan izan behar naiz. Horrek egan nahi du, kostuak berdintsuak direla. Baizu, autoa, elektrizitatea, bidaiak, argizaria, erlean bazka hori berdintsuak direla. Baina diru sartzea, 155 gutxi, ez dut institut kalkulu guztiak eginak, baina joan den urteko erdia baino gutxiago irabaziko dudala, hortan ez dut dudarik. Lore estatu badira ere, loreek ez dute lortu beharrezko temperatura eztia ekoizteko. Akazeloreak eztia emateko izan baitu 18 gradu edo 19 gradu. Eta beraz, 2-3 graduren gatik ezti bate ez dugu egin edo ez dute egin udaberrian. Lehen eztiak maiatza hasieran ekoizten dira otsailean erleak aztu ondotik. Ondoren uztailean 1000 loreren txanda da eta abuztu bukaeran mendiko uztena. Aurten ordea azken horek ere gutxi ekarri du. Errezaintzan askotan bederen ezti batek bestea salbatzen du.
usta batek bestea salbatzen du. Baina horten ez du bakar batek bestea salbatu. Eta gero mendira igo eta txilarra egiteko esperantzarekin, hor oso gutxi. Hemen badira altzainitz, baina gehienak utxak dira. Ezta? Hau begiratzen badugu, hemen ez da gramo bat ez da fitxik. Aurtengo ezti uzta txarraren eraginez eztiaren prezioak goratzen ikusiko ditugu. Mikel Launtxainen kasuan 50 zentimo zigotzea erabaki du. Egoerari aurre egiteko aterabideak bilatu behar ditu. Uzta handiak ditudanean pote handitan ezartzen dut. Uzta txikiak ditudanean orduan dena pote txikitan ezartzen dut. Beraz aurtengoa giena pote txikitan ezagri dut eta pixka garestiagotzen dugu. Baina neurri batean ere gelditu behar da, zen jendeak estia ere erosi behar du. Eta gero bada ere poteena, zen berina eta kapsulak urte guziz igotzen dira, kasik eguneko 30 urte guziz. Mikel Launtxain ez da bakarra eta bere hitzetan beste batzuen egoerari konparatua berea ez da intxarra. Baitut kolega batzu, beste erle batzuekin ari direnak, eta beraientzatu da berria oso kezkatuak ziren, zen ez dia biltzeko ordez, erlezainek bazkatu behar izan dituzte erlea goxez ez hiltzeko. Klima aldaketa zer den ongi daki azkaineko ekoizleak. Eguraldiaren menpe dago bere lana, bere esku ez dagoen zerbait. Oztopoak oztopo etorkizunari begira baikor da ekoizlea. Nik zinez motibatzen ditut erlezainak hasten, erleak hasten, ikasten. Nire ustez hori garrantzitsua da. Ikustea erleak gure beharra dutela orain arte betiku genuen beraien beharra, eta orain erleak dute gure beharra, beraz, erleak aztean nire ustez oso garrantzitsua da. Beste urte batez eguraldia egokitu eta aurrera jo beharko dute iparraldeko ekoizleek. Sarnegulu jaldea Minesadegasen pastoralaren arrakasta, asteburu hontan bertze 2 emanaldi bardo zen, estrenaldia joaden ekainean Bastidako plazan berean egineta. Eta jendea ere etorri da, hori zoragarria da, 1000 lekuak salduak izan dira, tinki-tinki gira eta gainera denbora edera dugu. Zer eskatu gehiago, Inesa Degasen pertsonaia horren aintzinerat eramaiteko eta ikusteko ere zen horritara ino bere historioa, gauzko historioa ere den. Jazarpena emazten kontra, Pantxika Urrutik zuzendu duen pastoralean, idazlea ere pozik ez baita egun guzizolako proiektuan parte hartzen. Ez da egun guzitzen eta gadanik xantzatut bigarrena dutala. Lehena zen Eskandrai elkartearekin Baionan egin ginuena gerezien denbora, duela 10 urte justu, eta esperientzia hau errepikatzeak plazer handia eman daut, eta ere denbora berean responsabilitatea handia zen. Behar baitziren idatzi koplak talde kide bakoitzarentzat. Ne horretzedin kanpo senditu. Eta gisa hontan gaskoierak ere toki zabala izan du. Taillou, qui est un grand aunu, de poder portar legado do país naquela obra maia e o primeiro mundial da Copa dos Bombas da Pau. Aquela fierté gascona, aquela noblesse basco que se exprime naquele espetáculo, voilà, que somos todos fort contentes e fort fiers. Badu 2 urte, gauza hunkigarri eta azkar bat bizitzen dugula. Zenta hemen, Sarnego eskualde honetan, badira 7 herri bildu direnak, eta azken urtean bildu dira 15 igande oso batez, elgarrekin bazkaldu dira, errepikak egiteko, eta hori ere, pastoralaren antzerki mota horren ondorio honetarik bat da hori. Elkartasun hori, jendetasun hori, eta zerbait elgarrekin egiteko ahalmen hori. Harreman bat irundugu, oihal bat bezala gure artean, eta hori atxikiko dut bereziki, eta gainerat ni ondoko herriko idazle bat naiz, horrek ere ekartzen du zerbait.
Ines Adegasen pastoralaren bi emanaldi bardo zen, larun bat eta igande untan, jaun handeriak nahi duzuen arte.